Bale, ordu eda, ondo gara dituz gorazen dugu, bai? Bale, barazten dan hori, eta eskerrik asko etortzearen, gaurko gai zerrendagaz hasi orduko, eneko ez bana berratute lehenengo eta behin behar dugu bozkatu, ez da? Azaldutik bozkeko adierazpen instituzionala txertatzeko gaurko gai horrenean. Bale, bozkatu dugu aldeko bozka. Hau bat ez onartzen da, beraz, puntu hori hau txertatzen da. Bale, lehenengokoa, 2025ko urriaren bateko ohiko osoko bilkuraren aktaren onarpena. Ez dakit zeu zer dekogu esantziko, ondo? Ontzat emoten da? Bale. Bigarrena, alkatetza dekretuen berri ematea. Hemen, zalantzaren bat edo, ondo? Hirugarrena, finantza aktiboa etauntzeko eragiketa honestea. Honako puntu hau lehengunean eugasun batzordean komentatu zen eta azaldu zen eta ontzaten mon zen, bai, banku bardinegaz, bankinterregaz jarraitzea. Kasu honetan izango zen finantza aktiboa 1.525.000 eurokoa, hain zuzen ere, 3 hilabeterako bai, eta 1,85, euneko 1,85 interesekin. Bai, hau da, dekogune mai gainean dekogun proposamena. Bozkatu aldugu, aldeko bozkak. Bale, hau batez onartzen da. Laugarren puntua, 2024ko puntu orokorraren onarpena. Hor da, txertatute da, partekatute dauz, hainbat dokumentu bai, espediente honegaz lotuta doazen guztiek. Ez dakite... Lo que ni comentó en la comisión, que había más ingresos. Sí, no, la diferencia, la desviación que hay, a ver, ¿a qué se debía? Eran 502.000, 502.000 existencias, estamos hablando, ¿verdad? No, de ingresos entre presupuestos por operaciones y renteros de pago, la total es la suma de 6.110.000 y el presupuesto del año pasado era 5.121.000. Entonces había unos 900.000 números redondos. Pero tú no estás hablando de contabilidad, estás hablando del presupuesto, ¿no? Sí, eso es debido... Es decir, de lo real a lo que se presupuestó, que hay una diferencia de 900.000, que puede ser porque seguramente la Diputación y demás porque han incrementado mucho los ingresos de impuestos, pero para saber. Principalmente, la escucha nos dio 290.000 más, o sea, en el 23 dio 2.800.000 y en el 24 3.090.000. Y luego subvenciones también se recibieron del orden de 183.000 más, que son los grandes números, que son de 257.000 en el 23 a 224, o sea, a 440 en el 24. Sobre todo esos números son los gordos. Sobre todo era poco muy importante eso. Sí, no creo que estás hablando de existencias, porque también hay una... No. De 500.000. No, de existencias, bueno, es pasa de 800 a 3. Sí, claro, pues la diferencia entre los ingresos y los pagos, pues la diferencia suma al remanente anterior. Pero bueno, eso estaba claro, lo que quería saber es ese incremento de ingresos a qué se debía. Sí, principalmente es eso, las dos cosas. Perfecto. Hemen partekatu jartze bai ziurtagiri bat idazkariak indakoa, bai, non
2024 ekitaldiko kontu orokorra eta horri buruz kontuen batzorde berezia egindako txostena jendaurrean egon dela 15 egunez zehazten da, bai, 2025ko urriaren 6-tik urriaren 7 biak barne. Eta hemen ez dela alegaziorik, erreklamaziorik aurkeztu, eta gero ja, urriaren 27ko Bizkaiko aldizkari ofizialan eta erakunde honetako iragarki olean argitaratutako iragarkiaren arabera. Bai, eta hau azalduta bezan dago hemen behin betiko onarpena dago momentu honetan. Beraz, ondo badiritxozu eta argi badauz azalpena, bozkatzera pasatuko gara. Aldeko bozka, kontrakorik? Gauz kontra, zer ikusten dugu, remanentea 3 milioi eta piku dela, orduan gazta dugula, oso gitzi eta lehenko zen edarrezkoak ikusita, gure algotik, espero gendu, gehiago gaztea. Bueno, aurten ikusiko. Sí, lo que comentaste de la prisión. Sí, eso, habiendo tanto dinero y habiendo tantas necesidades en el pueblo, pues podemos estar. Ahora tenemos la oportunidad. Sí, tiene proyectos para gastar. Vale, ondo. Bosgarren punture pasetan gara, kultura eta gizarte ekintzako teknikarien zerbitzuaren kontratua esleitzeko proposamena. Esan moduen pasaden esleipena utzi geratu zen, eta hitzarmenean proposamena da lehenengoa, Lemoako udaleko kultura eta gizarte ekintzako teknikarien zerbitzuaren kontratua alaiki zerbitzu giza kulturalak SL-ri esleitzea. Aurkeztutako eskaintzaren arabera, urtean 593,43 euroko zenbatekoa, beza barne hartu gabe. Bigarrena, ebazpen honen berri ematea hautagai eta bisitatzaileei, eta hirugarrena, esleipen fasea amaitzerakoan formalizazio fasea hastea. Dagokion administrazio kontratua alaiki zerbitzu giza kulturalak SL-rekin sinatuz. Vale? Ez dakit hemen prozeso osoan egon zari eta orduan bozkatzera goaz, akordio proposamen hau, aldeko botoa. Dago bat eskurtzen da. Zergaren puntua, Lemoako udaleko 2024-2027 euskara erabilera plana eta hizkuntza irizpideak. Lemoako udalak 7. plangintzaldiari dagokio udal erabilera plana aurkezten du. Plan honen bitartez, Lemoako udalak aurrera pausoak ematen jarraitu gura du udaletxe barruko euskararen erabilera. Bertan, zehaztutako ekintzen bitartez etorkizunerako zehar lerroa ezartzen da eta herritarrari ematen zaion zerbitzuaz gain, udal barruko langileen arteko lan hizkuntza ere euskara izan dadin bultzatuko du. Horrez gain, eta bide berean aurrera egiteko, Lemoako udaleko hizkuntza irizpideak aurkezten dira osoko bilkura honetan. Lemoako udalean hizkuntzen erabilerarako jarraibide orokorrak dira eta haien helburu nagusiak dira herritarren hizkuntza eskubideak bermatzea udalarekin harremanetan jartzen direnean. Euskararen erabilera normalizatzea eta sustatzea, euskara ere zerbitzu hizkuntza eta lan hizkuntza izan dadin. Eta azkenengoa, udala euskararen normalizazioan eredu izatea eta jarraibidea eskaintzea. Hori, batzordean komentatu da, eta ez dakit honen inguruan zeuzet esateko, azaltzeko argitzeko, egin hau. Ez, bototara pasatuko gara, aldeko botoak. Dago bat ez onartzen da. 7. Azaroako 25ko EAJPNV-ren adierazpen instituzionala. Teskoaz irakurtez hartu duzue, bai? Eta, boskatu ingo dugu konforme bazauzia? Eudelek proposatutako adierazpena. Aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak. Hemen txertatuko dugu eseneko, aurreko galderak eta eskiak baino egin hau. Azaroako 25ko Bilduko Bilduren adierazpen instituzionala. Bai?
Aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak. Gure botoa da, eudelen bateratasunez onartu zen, bai Bilduk eta bai EAJak, eta idatzi hori onartu zenez, guk aurkeztu dugune hori izin. Eta, danok bateratasunez joan baterakoan, gai oso garrantzitsua da, eta... Ondo, eta azkena, galderak eta eskaerak. Guk osoa daukagu komentatzeko. Bai, esan. Urriako, hau komentatuta daukagu eta honekarekin, bai pleno zerrako dekartean, Urriako eta lauean Bizkaiko Gurtien argitaratu zen dokumentu bat, eta bertan jartzen zuenaren arabera, el inicio del expediente de declaración de demasía de la concesión de explotación de recursos mineros en la sección D de Azurreca, en los términos municipales de Bedi, Igorre y Lemo. Eta, galdera esan diren bakizeko, sartan batzan, eta ze soberizkan egin gola, sartan batzan, formazio gehiago esateko. Bale, apuntetan dut, eta ondo baderitxo zuen, eta gure zuen batxordetxu bete datorren asterako eta... Principios del caso ditu ginen, Inetego, azaldute da Yolanda eta Onikaz, hori da. Eurekaz berra eginda dau. Bale. Apuntetan dut eta... Bale. Maien, publikoan, zeu zer da? Bale, oso ondo. Eder, amaitu txateko. Eder, eskarrik asko. Askotan nintzen dut, etorri aterarte eta martxo. Bai, la harina, bueno, vale, jakin de eguesten eta buena ez eguesten, Vale, contacto con los